Azole! Euskilegin batera, festa gemendia, ergi pasatzeko aitzaki handia, baina pestetan ere, bare jendia, egin gizuna duna, euna izorratzia, aldeintza gemendi, azkarren, ta ez etorri ona, hostilan agotzen. Soinuakin hor dator korrika, buru handia lu bat umen atzetikan, pasatu naizenian, bere ondotikan, maskuri puta horrekin hasi zaizekika, aldeintza gemendi, alikan azkarren, ba ez etorri ona, hostilan agotzen. Konejua sostelatu badeo! Alduna konejua zaintela! Kalien editu naiz bermutareaten, petardo bat onduan lehertu didate, atzea biratuta, umetxoa parrez, zeatigan ez dio gira mai botatzen, aldeintza gemendi, alikan azkarren, ba ez etorri ona, hostilan agotzen. Beste bukatzeko daukanigo gua, etxaldera joateko badaugat ordua, ara eltzera guan, azeri guztua, jarri atelako tombola onduan, aldeintza gemendi, alikan azkarren, ta ez etorri ona, hostilan agotzen. Urrungo dian, urrakin itu erantziok, eta izena emateko buru potolon tabernan, bakitze. Bueno, eta guain xexena ganatzeko. Tare, tarara, tarara, tarare, tare, tare, taro.